Arratsalde on guztioi, mila esker, ona hitzaldi honetara hurbildu zareten guztioi, eta esan Josu eta biok saiatuko garela zuen interesari ahalik eta hobekien erantzuten. Beno, behin sarrera eginda, izango dizuet hasteko, nahita ez etorkizunari aurre egiteko ezinbestekoa dela batetik gure iraganaren gaineko ideia argia izatea, non gauden momentu bakoitzean ondo ulertzea, eta zein den aurrera begira jorratu beharreko bidea definitzea. Prozesu dialektiko horretan, jakina, aurrera begira aukeratzen den norabidea, inoiz ez da neutroa, autopolitikoa da. Autopolitikoen baitan jokatu izan du historikoak Ezker Abertzaleak. Helburuen lorpenari begira erabakitzen den plan politikoa delako hain zuzen ere autopolitikoa. Ezker Abertzaleak gatazkaren irteera negoziazio prozesuan kokatu izan du historikoki. 1978ko kas alternatiba taktikoa eskainiaz lehen etapan. Etapa horretan, 1989an, Argelgo mailan, eman zen Espainiar gobernuaren eta Etaren arteko lehen elkarrezketa politikoa. Handik urte batzuetara, 1985ko alternatiba demokratikoaren eskutik etorri zen bigarren etapa. Etapa horren baitan, bi gertakari eman ziren. Batetik, gatazkaren konponbidea barnebiltzen zuen 1988ko Lizarra Garaziko prozesua, eta bestetik 2004ko orain herria, orain bakea ondoren, 2006-2007an Loyola eta Genevako mahaiek islatzen duten negoziazio prozesua. 2010an, zutik Euskal Herriak estrategia aldaketarekin hirugarren etapa abian jarri zuen gatazkaren ondorioen bideratzea hiru faseko prozesuaren lehen etapa gisara planteatuz. Estrategiaren aldaketa erabaki propioz egin ondoren, hau da, borroka armatuaren ibilbidea ixtea erabaki zuen edo erakarri zuen erabaki hartu ondoren, Ezker Abertzaleak lehen egitekotzat hartu zuen gatazkaren ondorioak soluzio bidean jartzea. Ezker Abertzaleak alde bakarreko jokabide propioarekin, hau da, gure erabakiekin Euskal Herritar eta Euskal eragile ahalik eta gehienekin elkarlan eta akordio ahalik eta zabalenak erraztea, bideratzea eta bultzatzea du helburu. Ezker Abertzalearen alde bakartasunezko jokabidea gure herrian gatazkaren ondorioen konponbidearen eta nola ez, burujabetzaren eta independentziaren aldeko bideak aurrera egin ahal izateko aldean hitzeko borondate politikoak eta ahalegin anitzak biltzea bilatzen duen jokaera eta inbertsio politikoa da. Eta norabide horretan jardunez, Ezker Abertzalearen baitan nahia bezain beste beharra den gatazkaren ondorioei irtenbide ematea lehen egitekotzat hartu genuen zutik Euskal Herriarekin. Eta garai berriari ekiterakoan aldebikotasunaren eskutik, hau da, Espainiar eta Frantziar gobernuekin elkarrezketa eta adostasunaren bidea jorratuz bilatu nahi izan genion gatazkaren ondorioei konponbidea. Nazioarteko eragileak bezala, Ezker Abertzaleak ere une hartan egiten zuen irakurketa politikoan, bi gobernuen aldetik, Espainiar eta Frantziar gobernuen aldetik, ondorioei nolabaiteko irtenbidea bilatzeko mugimenduaren garaian sartzea espero zuen Ezker Abertzaleak alegia. Nazioarteko eragileek beren esperientzia eta ezagutzan oinarrituta Euskal Herriko gatazkari irtenbidea bilatzeko eszenatoki ezin aproposagotzat jotzen zuten etak borroka armatuaren zikloa itxita sortu zuen egoera. 2011ko urriaren 20az geroztik, bi estatuentzat irekitzen zen egoera aproposa baino aproposagoa baitzen soluzioak bilatzeari ekiteko. Are gehiago,
gobernu eta alderdi politiko guztien ahotik urtea joan eta urteak etorri, mezu bat entzun zenean, hau da, borroka armaturik gabe guztiaz hitz egin ahalko zela. Nazioartean, euskal jendartean eta ezker abertzalean konponbideren bidean sartzea espero zen. Nazioarteko eragileek eta ezker abertzaleak bagenuen arrazoirik hori horrela izan zitekela espero izateko. Zentzu horretan, eta Aieteko konferentziaren aurretik gertatutakoa ezagutzera ematea beharrezko ariketa delakoan gaude. Gaur hemen azalduko ditugun gauza ia denak, ezker abertzaleak lehenengoz egiten ditu publiko. Sorturen izenean argitara emango dugun hau, nazioarteko bitartekari edo fasilitadoren eskutik jasotakoa da. Aieteko konferentzia egin baino egun batzu lehenago, nazioarteko bitartekariek deitutako bilera batean eman zizkiguten jakitera 2011an zehar egositako egoeraren detaileak. Zehazki 2011ko urriaren 8an jaso genuen zegoenaren berri. Epe motzean egingo zen konferentziaren bueltako xehetasunak eman zizkiguten. Aieteko konferentzia nazioarteko bitartekariek PSOEren gobernuarekin eta erakundearekin izandako harreman dinamikaren ondorio zela eta bi aldeek fasilitadore lana onartuta aritu zirela jakinarazi ziguten. PSOEren gobernuak, orduko gobernuak, nazioarteko bitartekarien egitekoa zer zentzutan onartzen zuen esplikatu zioten ezker abertzaleari. Hau da, eta hitzez hitz. Facilitador que recaba pasos o contenidos acordados unilateralmente por cada parte, gobierno y ETA, para avanzar con el agente internacional como canal, testigo y dinamizador de su desarrollo. Beraz, facilitadorearen egitekoa zilegituta zegoen, eta horrekin batera, Gobernu Espainiarrak fasilitadoreekin konpromisoak hartuko zituela ere onartzen zuen. Nazioarteko bitartekariek bi aldeekin bakarka mantendutako harreman dinamikaren ondorio zen dokumento baten berri ere eman ziguten. Dokumento horren izenburua fasilitadorek esan zigutenez zan hoja de ruta resultante. Alegia, fasilitadorek bi aldeekin hitz egindakoaren ondorio bazala. PSOEren gobernuaren eta erakundearen oniritzia zuen dokumentua zela esan ziguten 16 puntuko dokumentua. Egiari zor, nazioarteko bitartekariek azpimarratu zuten puntu guztiek ez zutela Espainiar gobernuaren aldekotasuna eta aurrerago jorratzeko geratu zirela. Baina eman zizkiguten adostutako zenbait puntuaren berri eman ziguten. Horien artean zeuden, gaixotasun larriak zituzten presoen kaleratzea, presoen bizibaldintzak hobetzea, euskal preso politikoen euskal herriratze mailakatua egitea, etaren ordezkaritza Europako estatu batean kokatzea, baita etako ordezkaritza horren eta Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren artean hitz egin beharreko gaiak ere bai, jakitera eman zizkiguten, 5 gai zazki. Presoen etxeratzea, iheslarien itzulera, armagabetzea, desmilitarizazioa, eta etxeratuko ziren preso eta iheslariak bizitza sozialean berrezartzeko neurri lagungarriak bideratzea. Eta hoja de ruta resultante horretako adostuak omen ziren beste bi puntuen berri eman ziguten. Bata, Aieteko konferentzia burutzea. Horretan Espainiar gobernuak lagunduz. Eta legez kanpo zegoen ezker abertzaleak legalizazio egoera errekuperatzeko bidea politikoki eta instituzioetatik laguntzea. Nazioarteko fasilitadoreek egindako lanaren eta bi aldeekin lortutako konpromisoen berri izan zuten alderdi politiko guztiek, baita PPk ere. Baina gauza jakina da, 2011ko azaroko hauteskunde orokorren ondoren eratu zen PPren gobernuak, ez zituela onartu PSOEren gobernuak nazioarteko bitartekariekin adostutako bide horria
eta hartutako konpromisoak. PP-ren gobernuak kontadorea zeron jartzen zuela esanez erantzun zuen, naiz etaren ordezkaritza zegoenean mantentzen utzi zuen hilabetetan zehar. Eta duela gutxi, elkarrizketa batean, David Plak jakinarazi duenez, mezulari bat ere bidali zueten etaren ordezkaritzarekin egotera. Baina ondorioa, PP-ren jokabidearen ondorioa agerikoa da. PP-ek konponbidearen aurkako estrategia garatu du lehen unetik. 2011ko hauteskundaiek ondoren, PP-ren gobernu berriek 3 aukera zituen. Aieterekin ekindako ibilbide horria garatzeri ekitea bata, bestea, 2004az geroztik, oposiziotik mantendutako jokabidearen ariko politika bortitza garatu eta berehalako eta erabateko involuzioari bide ematea, edo hirugarren bat, ezker abertzaleak irekitako prozesuaren igadura helburu zuen eta duen estrategiari ekitea. Inmobilismotzat edo deitu duguna, baina egiari zor immobilistatik gutxi duena. Bide hau, hautatu eta exekutatu du PP-ek legealdi osoan. Prozesuaren igadura helburu den estrategiak involuzioaren funts edo izaera politikoa du. Soilik neurrien tamainan eta metodoetan dago aldea. Bigarren eta hirugarren bideoen artean. Rajoyren gobernuak, Zapaterorenak nazioarteko facilitadorekin adostutako hoja de ruta resultantez betetzea erabaki zuela esan dut. Kontadorea zeron jartzea eta konponbidearen aurka bete-betean aritzea erabaki zuela. Eta bai, hori egin du. Baina euskal jendartearen gehiengoak gatazkaren ondorioei soluzio ematea nahi du, gure herriak merezi duen normalizazio politikoaren eszenotokiaren desioa duelako eta gehiengoaren nahia hori delako. Hauteskunde orokorrak egin dira, behar bada erreplikatu beharko dira, baina goizago edo beranduago gobernu berria eratuko da. Eta gobernu berri horri dei egiten diogu, exigitu egiten diogu, 2011an orduko gobernuak hartu zituen konpromisoak betetzera. PSOEko gobernuaren konpromisoa estatu afera nagusiena gainditzeko hartutako estatu konpromisoa zelako. Etzen kolore bateko gobernuaren konpromiso soila. Estatuaren lehen eta lehentasunezko aferaari soluzio emateko estatuaren izenean gobernuak hartzen zuen estatu konpromisoa zen. Eta horrela konsideratu beharra dago. Eta gaur, 2016an, estatu konpromiso hori betetzear dago. Eta Estatu Espainiarrak bete beharra du. Nazioarteko komunitatearen aurreko konpromisoa ere badelako eta jakina euskal jendarteari zor diolako. Beraz, betetzear dagoen hoja de ruta resultante deritzana dagoen tiraderatik atera eta behar den bitarteko ez baliatuz betetzeko ardura izango du Espainiar gobernu berriak. Exigentzia zaharberri hori hor dago, baina PP-ren gobernua buru duen Estatu Espainiarraren jokabidearekiko egin duenaz eta espero dezakegunaz irakurketa egin behar dela uste dugu. Gatazkaren ondoriokiko, hau da, armagabeatzea garatzeko eta ieslari eta presoak etxeratzeko, lehenik presente izan behar dugu Estatu Espainiarrak konponbiderako ez duela borondate politikorik. Ez du borondaterik ondorioetan eta are gutxiago Euskal Herriaren nazio izaera aitortzeari eta autodeterminazio eskubidea onartzeari dagokionean. Eta hori estatu estrategia da. Ez da alderdi edo kolore bateko gobernuaren politika soila. Irakurketa partekatu baten ondorioa da. Eta guztiaren oinarrian dagoena irabazle galtzailearen kontakizunaren politika da. Irabazlearen kontakizuna inposatzea helburu duen estrategia da konponbidearen aurka garatzen ari dena. Konponbidearen alde, eginez gero, Estatu Espainiarrak halabeharrez
gatazkaren muinean dagoen aferari aurre egin beharko lioke, eta ez du horretarako inongo borondaterik. Proiektu politikoen arteko baldintza berdineko lehia demokratikoa ahalbidetuko lukeen esparrurik nahi ez duelako. Eta hori da Euskal Herriari ukatu nahi dion esparrua, Kataluniari ukatzen dion bezalaxe. Estatuak bere ikuspegitik ondorion konponbidearekin ez duela ezer irabazten kontsideratzen du. Galdu besterik ez duela egiten gainera. Konponbidearen eszenatokiak estatuaren posizioa ahulduko lukela uste du, eta horrela, konponbidearen zantzua duen guztia, edozein keinu barne, edozer egiten dela pausuri txikiena ere, prozesua bultzatzen dela baloratzen da, askapen prozesua elikatzen dela alegia. Estatu mailako irakurketa termino politikoetan egiten da. Muinean, estatuak inor baino hobeto dakielako gatazka politikoaren ondorioa direla preso eta ieslariak. Ezker Abertzaleak irekitako prozesuaren eraginez, gatazkaren ondorioen eremu ezberdinetan, hildo politiko eta sozial berrituak garatzeko baldintzak sortu dira. Bati bat, preso eta ieslarien eskubide eta etxeratzearen aldeko eremuan. Azken urteetan, Euskal Herrian inoiz ezagutu diren mobilizazioa handienak egin dira. Azken isla, joan den larumatean Bilbo eta Baionan, edo Baionako kaleetan ikusitakoa. Euskal preso politikoen eskubideen eta etxeratzen aldeko mobilizazio handiak. Horrez gain, Euskal Herrian behin eta berriro publikatu izan diren inkestek argiki adierazten dute, Euskal jendartearen gehiengo zabala Euskal presoen sakabanaketaren aurka dagoela. Arrazoi politikoengatik inor preso edo iesean segitu behar izaterik ez duela nahi. Normalizazio politikoa nahi duela. Baina nahi zabal horri urrats eraikitzaileak eginez erantzun beharrean, Espainiar gobernuak justu kontrako jarrera aplikatzen du. Kriminalizazioa eta represioa. Euskal Herri osoan, dinamika politiko eta sozial berriaren eraginez, jendarte esparru zabalagoan sendotzen ari den indarmetaketa oztopatzeko eta horrekin ondorioen konponbidearen aldeko errepresioa ahultzeko, errepresioa eta kriminalizazioa aplikatzen da. Bai herri mugimenduarekiko, bai asistentziaren eremu ezberdinetan ari direnerekiko. Une honetan, 206 pertsona, presoen eskubideen defentsan eta beraien etxeratzaren aldeko 206 militante, 206 voluntario auziperatuta daude eta horietako batzuk espetxean. Espetxean diren bi lagunen egoera latza salatu beharrekoa da. Arantza Zuletari eta Jon Enparantzari aplikatzen ari zaiena tortura politika delako. Eta ez du beste izenik. Preso eta ieslarien eskubideen eta etxeratzearen alde ari den mugimendu eta voluntarioen aurkako errepresio estrategia horrek agerian uzten du Euskal Herrian ez dagoela ez bake egoerarik are gutxiago normalizazio politikorik. Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo Euskal Herritar ugariri egunero urratzen zaizkie giza eskubideak. Euskal Herrian gaur gaurkoz, eskubide guztiak Euskal Herritar guztientzat, printzipioak premiazko aldarrikapena eta premiazko beharra izaten jarraitzen du. Eta hori horrela, ozentasun osoz, esan nahi dugu Euskal Herrian ezinezkoa dela indarkeriaren fenomenoaz iraganean hitz egitea. Euskal Herrian indarkeria bat bakarraren eraginaren ondorio ez sortutako biktimez hitz egin dezakegu. Eta hori horrela da, estatuaren indarkeriak bizirik dirauelako Euskal Herrian. Eta Euskal preso politikoen aurka bi estatuen luze zabalean giza eskubideen urraketak eguneroko errealitatea direlako. Horregatik esaten dugu Euskal Herrian ezinezkoa dela indarkeriaren iraganaz hitz egitea. Izan ere, Euskal Herrian, 2016 honetako urtarrilaren 12an indarkeria batek bizirik dirau. Eta indarkeria hori gaur biktimak eragiten ari da.
Gaur Euskal Herrian Estatu Espainiarrak eta Frantziarrak biktimak eragiten ari dira. Beren indarkeriaren biktimak. Eta hori lehentasunez gainditu beharreko gaitz politikoa da. Gasteizko eta Iruñeko gobernuei dei egiten diegu hartu beharreko neurriak hartzera giza eskubideen urraketak euskal ekuazio politikotik lehentasunez desager daitezen. Bi gobernua dira, bi instituzio nagusien organo gorenenak, biei dagokie beste guztien gainetik, Hego Euskal Herrian bederen, indarkeria politikorik eta giza eskubideen urraketarik egon ez dadin. Eta dei berezi egiten diogu autonomia erkidegoaren Gasteizko gobernuari indarkeriaren ondorioez iraganean aritzeari uztera, gezur handia delako, eta errealitatea onartzera eta aldadadin bete-betean implikatzera. Urkuluren gobernuari Estatu Espainiarraren indarkeria errealitatea dela onartu eta hori euskal ekuazio politikotik desagertu dadin, determinazio politiko eta instituzionalaren eskutik ekitera dei egiten diogu. Ezker Abertzalea lagun izango du bide horretan, eta euskal jendartearen gehiengoa ziur baietz. honetan, zutik Euskal Herriatik abian prozesua egiteragoaz. Berregokitzeak erakarriko dituzten erabakiak daude Ezker Abertzalearen ikusmiran. Ezker Abertzalea une honetan barne prozesu berri batean murgiltzera doa. Bertan egingo da azken urteotako balantzea, bertan aztertuko du egungo testuingurua, bertan finkatuko zutik Euskal Herrian marraztutako estrategia politikoa behar dituen egokitzapenak, eta bertan zehaztuko da Ezker Abertzaleak bere egingo dituen erronken dinamizazio politikorako behar duen antolakunde eredua. Hori dena egingo da abian prozesuarekin. Eta bertan egin behar denari protagonismorik kendu gabe, zutik Euskal Herriaren aroak eman duenaz jada Ezker Abertzalearen baitan jorratzen ari diren apunte batzuk esposatzea bidezkoa da. Zutik Euskal Herriarekin aurrera begirako ekinbide politikoa 3 fasetan zehaztu genuen. Gatazkaren ondorioak konpontzeko fasea zehaztu genuen lehen egitekotzat. Erabakitzeko eskubidea bere egingo zuen lurralde batasunaren esparru juridiko eta politikoaren fasea jarraian eta independentzia irabazteko fasea 3. plano batean kokatzen genuen. Aipatu fase horiek ez direla zurrunak, ez direla kateatzen, uztartu egiten direla, presente genuen baina gertaerek eta egoerak bestelakorik eskatu arren ez dugu jakin izan gure egintza egokitzen. Ezker Abertzaleak bazuen nahiko eskarmentu gobernu Espainiarraren jokabideaz. Jakitun ginen, hitzartutakoa bete gabe, behin baino gehiagotan utzi izan duela, hori bagenekien eta eman zitekela ere gure kalkuluen barnean zegoen. Ezker Abertzalearen alde bakarreko jokabidea bazen eta bada, estatuei begira egon gabe jokatzeko tresna bada, aldebiko tresnaren kartara bakarrik ez jokatzeko bitartekoa. Eta hori horrela finkatu genuen zutik Euskal Herriarekin, baina horren aplikazio politikoan ez dugu asmatu. Gatazka politikoaren ondorioen konponbiderako aldebiko eskema historikoak, borroka armatuaren desagerpenaren segidako ametsezko eszenatokiak, eta Espainiar gobernuaren eta etarekin nazioarteko fasilitadorek hartutako konpromisoek zutik Euskal Herriaren garapena irizpide politiko zurrunegiarekin egitera bultzatu gaitu. Lehen etapan, esan bezala, helburua zen gatazkaren ondorioi irtenbidea ematea, edo soluzio bidean jartzea bederen. Ez dago zalantzarik, zutik Euskal Herrian marraztutako ekinbide politiko hau neurri handi batean, aurreko pentsakera, eskema eta jokabidei lotu egia zegoela. Eta gainera, planteamendu politiko zurrunegi baten baitan finkatua. Egiari zor, estatuek konponbidearen prozesua neurri batean kateatzea lortu dute. Bereziki Euskal Herrian, baina ez maila berean inolaz ere Ipar Euskal Herrian. Eta honekin guztiakin denborak argiki erakutsi digu finkatutako ekinbidea egokitu beharra dagoela.
Ezin gara aldebikotasunaren zain egon. Ez dugu baztertzen, aldarrikatu behar dugu, baina ez politikoki horretara mugatuz. Preso eta ieslaien etxeratzea prozesu politiko orokorrean uztartu behar dugu. Eta fasetako estrategian baino, burujabetzaren eta independentziaren aldeko prozesuaren garapenaren baitan kokatu behar dugu ondorioen konponbidea edo soluzioa. Hori bai, egokitzeak ez du esan nahi, preso eta ieslarien etxeratzea lehen mailako helburua ez denik ezker abertzalearentzat, jakina baietz. Eta ahalik eta epe laburrenean gure artean izan daitezen borrokatzen jarraituko du ezker abertzaleak. Hori bai, estrategia politiko independentista eraginkor eta emankorra izan behar duenari uztartuta. Atzo bezala gaur, ezker abertzaleak lehentasuntza du preso eta ieslarien etxeratzea, eta hala izango da, espero dugun, bihar ez hain luzean ere. Denok etxeratu artean, beti izango da gure lehentasuna. Eta errealitate ekidin ezin horrek aurrerantzen ere pisu politiko handia izango du ezker abertzalearen jardunean. Ezker abertzale osoaren ardura da, jada martxan dauden dinamika zabalak bultzatzea eta bere parte hartzearekin indartzea. Dinamika sozialen izaera anitza zainduz, ahalik eta jende gehienaren konpromisorako eta inplikaziorako bidea erraztuz, eta gure inguruan presoen aldeko lan antolatua egin beharra zabalduz eta lanerako giro egokia bermatuz. Ezker abertzaleak egin ditzaken moldaketak, egokitzapenak edo zuzenketak, gatazka politikoaren ondorioen konponbiderako gure ibilbide horriarekin uztartu beharko dira. Hau da, Euskal Herria Bilduk aurkeztutako bakerako euskal bidearekin. 4 herriko bide horri bakarra da, bakerako euskal bidea. 4 eremutan kokatzen du gatazkaren ondorioen lanketa. Biktimak eta memoria, zigor eta espetxe politika eta ieslarien itzulera, armagabetzea eta desmilitarizazioa. Jada publikoa den eskaintza horren aipamen nagusi batzuk baino ez ditut egingo. Biktimak eta memoriaren atalean, biktima guztiek eskubide berbera dituzte aitortza eta erreparaziorako eta baita gertatutakoa ez errepikatzeko bermeari dagokioanen ere. Giza eskubideen urraketa guztiak bilduko dituen datu base bat egitea planteatzen da tal honetan. Eta biktimek eta jendarteak orokorrean egia ezagutzeko dugun eskubidean oinarrituta egiaren batzordea sortzeare planteatzen da. Egia osatzen duten egia guztiak ezagutzea funtsezkotzat jotzen delako. Zigor eta espetxe politika eta ieslarien itzuleraren atalean, EH Bilduren eskaintzan, planteatzen dugu oinarritzat, gure herriarentzat helburu dugun elkarbizitza normalizatuak eskatzen duela konbikzio politikoengatik askatasuna galdu duen edo sorterritik kanpo bizitzera behartuta dagoen euskal herritar bat bera ere ez egotea. Bakea eta bizikidetza helburu duen garai berri batean, legedia errealitate politiko berrira egokitu behar da, eta salbuespenezko zigor, espetxe eta auzibide politika legedi arruntera itzuli beharra dago. Euskal presoei dagokienean, beren eskubideak urratzen dituzten salbuespen neurriak bertan bera utzi behar dira, eta lehenbailen. Horrekin batera, euskal presoen urrunketa eta sakabanaketari amaiera eman behar zaie. Espetxe eskumenei dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoarentzat eta Nafarroko Foro Komunitatearentzat eskuratu behar direla diogu. Eta euskal presoen etxeratze prozesua ahalbidetzeko, bai alderdi politiko eta eragile sozialen artean, bai instituzioetan akordio zabalak erdiestea lehenetsi behar da. Beti ere, akordio horietan euskal presoen parte hartzea bultzatuz. Etxeratze prozesua lege baliabideak erabiliz eta bakarkako aplikazioarekin egitea bultzatzea planteatzen da, horretarako formula bat edo kaleratze programa bat abian jarriz, eta programa hori izango litzateke baldintzapeko askatasun aurreratuarena. Eta euskal ieslari politikoen edo ieslariei dagokinean itzulera prozesua erraztea planteatzen dugu. Horretarako,
batetik auzirik ez dutenen egoera erregularizatzeko prozesu bat abiatuz, eta bestetik auzia dituztenen egoera erregularizatzeari dagokionez hori arautuko duen legedi espezifiko bat egitea bultzatuz. Armagabetzearen atalean, armagabetzeari dagokionean etaren armategien desustatzearekin edo bere desustatzearen bidez burutzea jotzen da helburu. Lehenik, etaren armategien zigilatze eta egiaztatze prozesua albezain haster gauzatuz, eta jarraian armagabetze batzorde independente bat eratuz. Etaren armategien desustatzearekin bukatuko den prozesu kontrolatu, ordenatu eta adostu bat diseinatzeko eta azken bururaino eramateko arrazoizko epe batean. Zeregin honetan, garrantzi handikoa litzateke ekimenari ahalik eta babes eta zilegitasun politiko, instituzional eta sozial gehien ematea. Horretarako funtsezkoa da, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafar Foru Komunitateko gobernuen naiz Euskal Herri osoko alderdi politikoen eta eragile sozialen parte hartze eraikitzailea. Armagabetze prozesuaren parte izan beharko lukete, bai euskal jendarteak, bai euskal eragile politikoek, bai euskal instituzioek. Eta desmilitarizazioaren atalean, azken helburua euskal gatazkaren ekuaziotik armen aldagaia behin betirako desagarraraztea izan edo da. Eta horretan, behar berrozkatzat jotzen dugu estatuko segurtasun indarren erretiratzea eta horrela herritarren babes eta zerbitzu lanak euskal polizia kidegoek betetzea. Helburu horrek, estatuko segurtasun indarrak eta era mailakatuan erretiratzeko plan bat egitea eta adostea eskatuko du. Eta horretarako, estatuko segurtasun indarrak erretiratzeko plana eta irizpideak Gasteizko eta Iruñeko parlamentuetan onartuko lirateke eta ondoren gobernu espainiarrarekin adostu. Euskal Herrian gatazkaren ondorioak gaindituko dituen egoerara heltzeko eragile ezberdinen parte hartzea eta beren arteko adostasunak lortzea ezinbestekoa da. Eragile sozialen, politikoen, instituzioen eta noski presoen kolektiboaren beraren interbentzioa ezinbestekoa da. Euskal preso politikoen kolektiboak 2013ko bere azken eztabaida prozesuan erabaki garrantzitsuak hartu zituen. Horeien artean 3 aipatuko ditut, nagusien gisara. EPPK osoaren Euskal Herriratzea emateko prozedurari ekitea. EPPKak lehentasuntzat jotzen duelako kolektibo osoa Zabailako espetxean biltzea. Eta hori horrela konsideratzen du preso guztiek Euskal Herriko espetxetan egon nahi dutelako. Horretarako eskubidea dutelako. Eta Euskal Herrian irekitako prozesu berrian kolektiboak eragile zuzena izan nahi duelako. Burututako jardunaren ondorioz eragindako kaltea onartzea izan zen beste erabakietako bat. Eta baita, salbuespen legedia gainditu eta lege arruntaren aplikazioa onartzea beti ere damutzea eta salatzea erabat baztertuz. Estatuak eta oro har klase politikoa EPPKaren urratsak baliogabetzera eta eszepziozko legedia betetzeko exigentziara mugatzen dira. Estatuen jarrera presioekiko ezaguna da, ezin krudelagoa da, bai eskubideen urraketekin, bai oro har kolektiboaren egoera zailtzen. EPPKak emandako urratsari ez garrantzirik, ez baliorik kendu gabe, eta estatuen estrategia itxia presente izanik, EPPK bere ezaugarritzeak beharko lukeen egokitzapenaz eta kaleratze prozesuan jarraitu beharreko ibilbideaz gogoeta egitea eta urrats berriak ematea behar beharrezko ariketa politiko gisara konsideratzen da. Edo konsideratzen dugu. EPPKak bete-betean parte hartuko duen abian prozesua ondorengo egitekoa litzateke hori. EPPKak 2013ko eztabaida prozesuarekin urratsak eman bazituen ere, gaur-gaurkoz
historikoki ezker abertzalean espetxe fronte gisara ezagutu izan den eremuaren ezaugarri politiko eta parametroei lotuta jarraitzen du. EPP-karen egungo ezaugarritzea beste garai politiko batekoa da. Gaindituta dagoen estrategia baten esponente nagusinetakoa zen EPP-ka eta gaur, estrategia aldaketak eta garai politiko berriak hala eskatzen dutelako, presoen kolektiboak beste ezaugarritze bat behar du. Euskal preso politikoen kolektiboaren izaeraren berrezaugarritzea eta preso eta ieslarien etxeratzearen erronka erabat uztartuta egon behar dute. Hau da, Euskal preso politikoak egun bide politiko eta demokratikoetatik garatzen ari den estrategia independentistaren parte dira. Soilik, aipatu bitarteko horien bidez garatzen ari den estrategia independentistaren parte dira. Torrekin batera, Euskal presoen kaleratzeko egingo den bidea burujabetzaren eta independentziaren prozesuaren baitan egingo da. Estatuek presoak baitu gisara erabiliz prozesu independentista baldintzatu nahi dute. Horren aurrean guk dioguna da Euskal preso eta ieslariak prozesu independentistan uztartuz eta aurrera eginez kaleratuko ditugula. Eta bide hori, eremu politiko eta sozialarekin batera, eremu juridikoare jorratuz egin beharko litzatekela. Ezker abertzaleak historikoki espetxe fronte gisara ezaugarritu izan duen eremua azken urteotan birmoldatzen joan da. Garai bateko amnistiaren aldeko mugimenduarekiko alderatuz, gaur egun herri dinamikak, herrirarekin, lehenengo eta orain sarekin hartutako lan filosofia berriak islatzen du neurri handi batetan hori. Aldiz, espetxe frontearen ikur eta adierazle nagusia izan den Euskal preso politikoen kolektiboa ez da garai bateko espetxe frontearen ikur eta adierazle izatetik prozesu politiko independentistaren adierazle izatera pasa. Eta horrekin batera, gatazka politikoaren ondorio izatearen errealitate berrira egokitu. Aipatu berrezaugarritze hori gauzatu ahal izateko Euskal presoen kolektiboak abian prozesuarekin aurrerantzean proiektu politiko independentistari bere ekarpena egingo dion kolektiboa izaera edo kolektiboaren izaera hartzera pasa beharko luke. Gatazkaren ondorioen konponbidea estrategia politiko orokorraren, hau da, estrategia independentistaren garapenean uztartu beharko litzatekela diogu, eta presoen kolektiboak bere jokabidea bi planotan garatu. Batetik, proiektu independentistaren parte izanez, Euskal presoak preso independentista izanik beren ekarpen politikoa prozesu independentistari eginez. Eta Euskal presoen kolektiboa garai politiko berrian gatazkaren ondorio izatera pasa denez, konponbidearen eremuan beren ekarpena eginez irtenbideen bidea lagunduz. Euskal preso independentisten kolektiboak bere ezaugarritze berriarekin harreman politika ere ikuspegi berri baten baitan garatu beharko lukela uste dugu. Eragile politiko, sindikal edo sozialekiko harreman partikularizatua sortuz, Euskal preso politiko independentistekin nahi duen orori irekia, eta bestetik, Euskal preso independentisten Euskal Herriratze eta etxeratze prozesurako elkarlanerako harremana beste era batean garatuz. Presoen Euskal Herriratzea eta kaleratzean jardun nahi duen eragile ororekin Euskal preso independentistek elkarlanerako aukera berria bultzatuz, etxeratu arteko ibilbidea era partekatuan landu eta erabakitzeko. Hau da, Euskal presoen Euskal Herriratzea eta preso eta ieslari guztien etxeratzea Euskal eragile ororekin eta Euskal instituzioekin partekatuz. Izan ere, preso eta ieslarien afera Euskal jendarteak, Euskal eragile orok eta Euskal instituzioek denen artean presoekin batera gainditu beharreko afera delako.
Zer estenatoki dugun aurrean kontutan izanez, preso eta ieslarien etxeratzeko planean legediak eta neurri juridikoek izango duten papera presente izan beharko dugu. Presoen kaleratzea mahai baten bueltako akordioaren eskutik emango ez denez, legediaren garapenetik eman beharko da eta estenatoki horretarako prestatu beharra dago. Beraz, eremu juridikoa eta penitentziarioa erabili beharreko bidea izango da. Beti ere, damutzearen eta salatzearen marrak alboratuz. Izan ere, bat azein bestea, euskal presoen aurka eta soilik beren aurka erabiltzen diren salbuespenezko neurriak direlako. Pertsonaren duintasunaren aurkako bidegabekeriak direlako eta gure herriaren normalizazio politikoa bideratzeko traba besterik ez direlako. Salbuespen politikak bezala, salbuespenezko legedi barneko neurriak baztertu egin behar dira. Urras juridiko batzuk jada garatzen ari dira. Eta beste batzuen edukiak landu behar direla uste dugu eta egin beharreko ibilbidea iniziatiba hartuz egin. Ausardiaz jokatzeko garaia da, eta euskal presoen kolektiboak eremu juridikoan ere ausart jokatzeko urratsa egin beharko luke. Erabakia jakina euskal presoen kolektiboarena da. Eta azken atalean aipatu arren, lehenengo mailan jarri beharreko eremu soziala da. Herritarrak eta herri eragileak protagonista dituena. Gatazka politikoaren ondorioen konponbidean eragile ezberdinen parte hartzea ezinbestekoa da, noski baietz. Eta zentzu horretan ezker abertzale bere biziko garrantzia ematen dio euskal jendartearen parte hartzari eta euskal preso politikoen eskubideen eta etxeratzearen alde diharduten eragilei. Euskal presoak etxeratzeko bultzada erabakigarria herri mugimenduaren eraginaren baitakoa izango da. Eta ez dago zalantzarik euskal presoak herriak eta herriaren edo herritarren eginak 1000 eratako konpromisoetan adierazten den egintzak etxeratuko dituela. Eta horretarako herri mugimendu ahalik eta zabalena eratzea da helburu. Gure iritziz, sare eta bagoaz dira presoen eskubideen eta etxeratzearen alde milaka borondate anitz biltzen dituzten antolakunde sozialak. Eta ezker abertzaleak gure minesmena eta babesa adierazten diegu. Egun egiten ari direnean jarraitzera dei egin eta ezker abertzalearen aldetik laguntza osoa izango dutela adierazten diegu hego eta iparraldeko bi herri antolakundei. Euskal presoen eskubideen eta etxeratzearen alde indarrak biltzeko bitarteko sozial gisara, sarek eta bagoazek ezker abertzalearen errekonozimendu osoa dute. Eta dei egiten dugu preso eta ieslaria gure artean izateko indarra biltzen dituzten herri antolakunde horietan biltzera eta lan egitera. Presoak eta ieslariak etxean nahi ditugunok bil gaitezen borondate anitzen batasunari ateak irikitzen dizkien sare eta bagoazen. Eta leku berezia ematen diogu baita ere euskal preso politikoen senideen elkartea den etxerati. Senide eta lagunen elkarteak euskal presoen aurkako estrategia kriminala lehen pertsonan bizi du. Astez-aste, milaka eta milaka kilometro eginaz, beren bizitza errusiar erruleta bat elitzan Espainiar eta Frantziar errepidetan jokoan jarriz. Etxerat elkarteak beren senide presoek pairatzen dituzten eskubideen urraketen salaketa, informazioa eta testigantza zabaltzeko eta edatzeko inork ez duen zilegitasuna du eta orain arte egin duten lan eskergarekin jarraitzea ezinbesteko egitekotzat jotzen dugu. Etxerat, estatuaren estrategia anker eta kriminalaren salaketan aurpegi eta hots zuzena da, horregatik da ezinbestekoa bere egitekoa. Presoen eskubideen alde arituz, presoen euskal herriratzaren alde jardunaz eta senide presoen etxeratzea helburu duen bidea bultzatuz etxerat normalizazio politikora heltzeko bidea egunez egun ereiten ari da. Izan ere, etxerat lehen mailako elkartea da, bake eta bizikidetza estenatokia lortzeko ibilbide jorratzen lanean.
Eta azkenik ez genuke, aipamenik egin gabe utzi nahi Euskal Herriko Foro Soziala. Iruña, Bilbo eta Baionan egindako mintegi eta jardunaldietako ondorioekin bide propioak ireki zituelako. Gokora ekarri nahi ditugu, bai gomendioek, bai Baionako adierazpenak suposatu dituzten urratsak, eta desio genuke ekindako bideari jarraipena ematea. Hemen behin eta berriro esan dugu, edo esan dudaneran, ezinbesteko eragilea den euskal jendarteari bide eta eskaintza ezberdinak eman behar zaizkiolako gatazkaren ondorioen konponbidean eta erabateko edo besteko konpromisoen tan inplikatzeko aukera iriki. Eskerrik asko.